baina ez zazue, baina ez zazue, ez zazue tapar gizonaren ahoa. Izaz baliaran, izaz zerbitzaran. Honela kontraeni ezazuen, zerretarako jaiotzen den dura. Ez zazue tapar gizonaren ahoa. Baina, geroago, nire ahoa haundiegiak zelako, edo eure eskuak eta mordazak txipiegiak zirelako, ez ninduten zilaraztu. Batzuek nire gan sinetzi zuten, eta nire harri eta herri agertu zen. Bertan, nire olerki bakan batzuk atera ziren argitara. Egienak etxean geratu ziren gorbetan, anerako guztiak. Baina, atera zen apurra, nekoa zan, eta harriak ere geratu ziren. Bilbao, poeta edo bat izala. Ibai zabaleko kaioa, gabarra artean nazia, soineko lumazikin batez garbi eskribatzen hasia. Oinaz eta gandoare, herrien ahandia. Irabazi du! Herri honek enaunik kantore. Badarikatu. Hene kanta gaiet aspertu da. Eta ukatzen. Zerren naiz. Naiz ezer. Espada naizena. Munduak ez baitu poetarik nahi. Eta kontadurian barrena sartu dit. Bertara bortzatu dit. Ez dut izan nahi kontadore eta poeta batera. Horregatik, neure lizentziak, neure potereak erretzen ditu. Gizon libre bat izatea ez bainaute permititu. Izan nadi bentsa animalia, zoriontzu bat. Beti haratuko naiz gizonaren atue. Gilen Anton.
podrían entender. No se pueden entender los que podrían leerse. Ni te leen ni te entienden. Gorbeiara joateko gutizia sortzen zaibarrenean, bertan organizatzeko euskararen salbazioa, baina hemen gehatzen naiz. Kale arte honetan. Milagro baten zai egunero gizarrak entzeari uzteko, nahikoa urajeik Espainia. Eta astelen egunak noizko dira. Lanean aritzeko orduan ez aldu guri atera jo! Hala, berrizik, gure gazte buru berua. Eta, jakileke, zer egin behar digun, bai! Nik datorren urtean, euskera batuari buruzko batzar nagusia egitea proposatzen dut, exigitu egiten dut. Firmatzen du nire argudioa izen honekin. Salduko ez duen gauza bakarra. Gabriel Aresti. Destacado poeta vasco, destacado por su jerarquía entre los valores literarios que cuentan, hablan y cantan en euskera, destacado por su valía, digo, y destacado por su valor. Gure egin beharra ordea agirian dago. Gure euskera dignifikatu behar dugu gaurko bizitzen modernoarentzat tresna sufiziente bat izan da. Eta bien bitartean, gure zazpi poesi liburu, zazpi erdera diferentetara itzultzen ez diren bitartean. Gure teatro mutilak,
Euskal Alderdi bat New York, Londres edo Moskura eramatera deituak ez diren bitarteak. Debekatuta dago. Neuk debekatzen dut. Aurrerantzean, ez du inor ezpatatantzari kantzatu. Ez du inor sortikorik kantatu. Ez du inor kirrintziari portatu. Ez du inor txapelit jantziko. Ez du inor txalapatzen. Adarikatua izan dadin nire irudia. Nire egia, Euskal Herria izkutatzeko baino espadu baino. Bereriaren gainekoa. Herriak saltzen duen kolore askotako kristalen gainean. Nire gainean argia badator. Ez dakit nolakoa den herria. Urdin, hori. Ez diat herria beregi asko neurriena. Kristal fina. Beira preziatu da. Aizearen kontrako ikurrin edo armarri arroa. Arbolatik zintzirika dagoen katea. Argi eta barbide seginen hau. Baino batekin. Ala biola batekin.